uste dut topatuko duela liburu barruan, liburu aberats bat edo ekosistema aberats bat, ikasi ahal izango du edo irakurri ahal izango du zuhaitzen erabileren inguruan, zuhaitzen ezaugarrien inguruan, zuhaitzek gure kulturan da hizkuntzan duten pisuaren inguruan, eta iruditzen zait liburua badela horrelako baso aberats bat, aukerak ematen dituena bazter desberdinak aztertzeko eta nahi sakontzeko txoko horietan. Saiatu gara idazkera ulergarri bat edo erabiltzen, ezagutzak dituenak zein ez dituenak, gozatu eta ikasi ahal izan dezan liburu honen bitartez. Niretzako da liburu bat edozeinentzako erabilgarria dana eta aberasgarria, ez? Hasteko zuhaitzak eta arbolak izaki bezala, ez? Nor dian bizidun bezala, eta gero horiek gure kulturan izan duten eragina, ez? Batez ere. Orduan da, liburuen, zuhaitzek gure kulturan, gure jendartian, gure bilakaera historikoan izan duten eraginan laburpen bat esango genuke, ez? Orduan hori ikusten da hizkuntzan, ikusten da zuhaitz horiek izan dituzten erabilera anitzetan, adibidez, ostuak izan dira janaria, azala izan da janaria, fruituak eta zer esanik ez, egurrak eta zurak izan dituzten erabilera desberdinak, mordo bat, esan dezakegu gure aurreko belaunaldi arte zuhaitzek eman dituzten materialak izan du diala gure kulturak erabili ditun lehen gai nagusik, egurra eta zura batez ere, izan dira energia, izan dira eraikuntza, izan dira ontziak, izan dira danetik tresnak, eta gero baitare horrek sortu du kultura klase bat, ezta? Hemengo paisaia naturalian esango genduken, bizizian edo topatu zitezken zuhaitzek sortu dute kultura klase bat. Ez alperrik aritza da adibidez eraikuntzen oinarria, ez bakarra, baina oinarria bai. Beste lurralde batea joango baginake, beste zuhaitz klase bat izango litzake, edo beste egur klase bat. Baina baitare horrek eragin izan du kultura horren izakera desberdinetan, ez? Hizkuntza etengabe esaten nahi geha, baina baitare esaerak, gure ingurunia eta gure paisaia kulturala ulertzeko bertsuak, abestik, zuhaitzei eta basuai lotutako ikeragarrizko aberastasuna daukagu. Eta orduan, hori dana bildu nahi izan dudeu liburun, ez? Horrez gain, zuhaitzak identifikatzeko era errex bat, jakiteko zertaz aigean, edo ze zuhaitzetaz aigean mendin topatzen deunean, edo nunai osto bat hartu eta ikusi ezakegu ze zuhaitzetaz aigean. Baina era berean zuhaitz horrek sortzen duen, Markelek esan duen bezala, ekosistema bat, ez da? Azkenean, bizidun mordo bat horrek gure kultura sortu du, eta ez hori bakarri baizik, eta gure kulturak ordainetan paisaia kultural berezik sortu ditu zuhaitzoikin, ez da? Egokik zaizkion zuhaitzakin. Horretikan, gure paisaiak kulturalak dira, ez dira paisaia naturalak, eta hor nagusi dira zuhaitzak eta arbolak. Eta hori da liburun topatuko dugun histori guztia, ez? Orduan batzui hizkuntza interesatuko zaie, beste batzui baso sistemak, beste batzui basogintza bea, beste batzui izenak, beste batzui terminologia egurrarena, beste batzuk bertsuak, esaerak, orduan, hoi danak nolabateko, ez dakit nola esan,
kutxa berezi batian sartuta dia liburun topatuko ditugunak. Argazki bat bebada, ez? Argazki askoz osatutako argazki handi bat, eta horrekin batera argazkilarian ikuspuntu desberdinak biltzen ditunak. Eta momentua, ez? Garai 2026an argitaratzen den liburu bat, zuhaitzen inguruan, eta arbolen inguruan, Euskal Herrian, eta horreko bi Jakobak eta Markelek aipatu dituzten denak, erretratatzen ditunak momentu honetan. Eta ez bakarrik gu egile bezala gure letran idatzietatik, edo gure ikuspuntutatik, baina baita argazkilarien ikuspuntutatik, eta horrek paisaia kultural horren irudi bat ematen dagoena, momentu honetan ikusi duguna. Eta hori biltzeko lan, horren argazki bilduma polit bat. Datu aipagarri bat adibidez, aipatzen da nola duela mende terdi inguru Euskal Herriak inoizko zuhaitza salera txikiena ezagutu duen. Gaur-gaurkoz esan daiteke zuhaitz desente badagoela Euskal Herrian, azkenengo mendetan izan dugu zuhaitz azalerarik handiena edo zuhaitz kopuru handiena, baina horrek bere horretan ez dakar interpretazio positibo bat. Azkenean, 2026ra iritsi gara egoera batekin, eta da paisaia kultura horren ondorio bat, eta beste prozesu batzun egoera horretara, eta aipatzen da bezala, hor azkenean ez da espezieen kontu bat, kudaketan kontu bada. Eta kudaketak izan dira modu batekoak, eta amaitza gaur egungo argazki horretan daukagu. Egoera hori txarra ero ona dan, ikuslean arabera aldatzen da, eta Euskal Herri mailan, Markelek adierazi dauen bezala oso leku eta gora desberdina da asko. Oso anitza da zentzu hartan, eta leku batzutan oso larria da, bertan da zen zuhaitze espezieak mehatxu konstante baten bizi dalako. Beste batzutan izan da oso anitza eta oso egonkorra eta oso ona, beste txoko batzutan. Eta zentzu hortan, garai polita da, aldaketa handiko garaia da, eta optimismorako eta pesimismorako arrazio desberdinak egon daitezke. Aldala bintzat optimismoa heldu eta eragin albaldin bada, eta argazki horren bitartez beste ikuspuntu bat eraiten, eragingoa. Klabia da ze kalidadeko basua daukagun, eta ni areago jungo nitzake. Eta da, oraindikan ere ez dakigula garbi zertarako daukagun basu hoi, zer nahi dugun, ze etorkizun nahi dugun eraiki basu horrekin eta basu hortatik, esango genduke, eta baita ere, hemendikatzea ze tratu emango dion gure paisaiai. Basua baso bezala konsideratzen balima dugu nire iritziz hanka sartzen nahi geha. Nire iritziz basua gaur egun baso gintzaz edo hitz egiten dugunean edo basua aipatzen dugunean aigea gure paisaiako gauza asko aztutzen. Adibidez gu inoiz ez dugu hitz egin basuaz. Guretzako beti izan duan mendila. Torron mendilak ditu basuak, baina baditu beste gauza asko, ez da? Ura, janariak, larriak, lehengaiak, inorkinak, otiak, fruituak. Orduan, hoi dana batea pentsatu arte eta horri buruz erabakik hartu arte, basogintza beti erren izangoa. Eta hortikan, gaur egun gertatzen nahi dan bezala, erabaki okerrak hartzen nahi dian, nire ustez. Bai, horrekin lotuta igual ez dakite, baina burura etorri zait, idazteko prozesuan hainbat gai landu ditugu, eta Jakobak aipatu du, haientzat, basoari mendi esan diote beti. Eta guk, Jakobarentzat mendia den horri beti baso. Arrabeion adibidez, guztia da basoa guretzat, eta basoko bizikleta, eta basoko botak, eta basoko ropak, nahiz eta botora igo. Eta idazten ari ginen bitartean, eta horretik ere, jakina da badaudela desberdintasun hauek, baina azpimarratu nahi izan ditugu batzuk, eta landu nahi izan ditugu horietako batzuk ere,
eta bueno, horietako bakoitza lantzerako orduan jo dugu aditu ezberdinen gana, eta aditu ezberdinek landu dituzte gai horiek, bai zuhaitza eta arbolaren auzia adibidez, basoa, oiana, mendia, ikusteko apur bat, gure pertzepzio horietatik haratago, nola bizi diren gai hauek Euskal Herrian, eta pixka gaiak sakonagoan lantzeko. Bai, horri helduta, nik uste oso garrantzitsua da liburu hontan ikustia, hau da, gu hiru gea, bakoitzak bere mundu badakau, eta hiruron esango nuke jakintza edo gogua elkartu da liburu hontan, baina guk dena ez dakigu, ez da. Eta orduan hor jodeu, kanpoko jendean gana, gure ustez gu baino askoz jakintsuguak dianak, zuhaitzen da arbolen kulturan gai jakin batzutan, ez da. Eta orduan hor, nik uste eta aipagarria dela, ekarpen mordoa dakau, jende oso garrantzitsua dana, gai hauen ingurun, eta horrek liburua berazten du, nik uste gaur egun oraindik, oraindik liburua ez dakau eskutan, ez da, baina gaur egun oraindik ematen ez ditun mailan. Esango nuke kasuaren arabera. Eta liburuan saiatu gara pixka bat azaltzen ekosistema hori. Nola gure kulturan oinarrizko zutabe diren zuhaitzak, eragina handia duten gure kulturan, gure bizitzak eta egunerakotasunak eragina handia du zuhaitzen ere, eta oreka bat aurkitza topatzen dugunean, sortzen ditugu ekosistema desberdinak zuhaitz horiekin harremanean. Eta ekosistema horiek izan daitezke lorategiak, izan daiteke Iruñeko lorategi bat, eta izan daiteke baserri inguruko lizardi bat, izan daiteke oso konplexu bat, baina iruditzen zait badugula erronka oreka hori berreskuratzean, eta oreka bat zeinetan lortuko dugun jendarteak dituen behar horiek asetzen, naturaren beharrak alde batera utzi gabe, eta ekosistemen osotasuna eta osasuna alde batera utzi gabe. Fitxatan, zuhaitz edo arbola bakoitzak bere fitxa daka, eta fitxa hortan azaltzen dira guk topatu ditugun bera izendatzeko izenak, ez da? Zatik guk dakiu aritza edo astigarra edo artia, baina eta izen gehiena dazkana, euskeraz, da elorri beltza, edo patxarana. Pentsa ze erabilera bastarreko erabilera daka, ez da? Eta seguruna da, ondo guriena izan dudan arboletako bat. Eta bere arantzak medio, erabilera oso importantiak izango zituen bere garatian. Ez ikiteko, eskaiakiteko, itxitura egiteko, zuhaitzak babesteko landaketak itezianian, bere fruitua, bere loria, eta barrez. Eta gaur egun, jende gehienak ezautura ez luke ingo, mendin ikusitare. Orduan, hor kalidadia neurtzeko beste gauza batzui behiratu beharko genileke. Eta hortikan dator baita ere, zeatikan liburua da zuhaitzak eta arbolak Euskal Herrian, eta ez Euskal Herriko zuhaitzak eta arbolak, ez da. Hain justu, ez dakiulako bakoitza nungua dan, azteko, eta atrebentzia handia izango litzake esatia adibidez aritza hemengua da. Baina ez dakiu hemengua dan, baina bakiu hemen da hola. Eta hemen ze garrantzia eduki duen, eta noiztik gutxi gora bera da hon, eta ze erabilerak, eta barra. Orduan, hortikan lotuko nukenik kalidadia, ez da. Zenbateaino guria dan, eta guria izan dan. Eta izan dan horren arrastuak, nun aitopatu ditzakegu, gure paisaian, gure hizkuntzan, gure izakeran, gure arkitektura mentalian, paisaia eta hitz egiten dugunean, edo guk erabiltzen ditugun
metaforatan, erabiltzen ditugun esakeratan, zenbateaino sartuta dauden, ez? Niretzako horrek markatuko luke benetan kalitatezko arboladi bat. Beha, nik gauza bat, eta, hau hasieran hitzein gendun, ezta? Eta zeatik liburu hau, ez? Nik ja bizitza guztin sentitu dut premi bat, hau da, gure identitatea eta gure izakerai arrazonamentu sendo bat eta ondo lurrian, ondo errotutako arrazoi bat emateko era garrantzitsuna dira zuhaitzak. Hoi garbi dago. Zuhaitza da mundu bonek eta emandun izakirik konplejuena, oraindik ere gaitasunik ez daukaguna ulertzeko benetan, baino badakiguna horrek ze eragina digun, ezta. Orduan, hor ez dakit nola esan, baino kulturalki galdetzei zutenian, eta agina, adibidez, zer da agina? Eta gure lehenengo esplikazioa jute zaigu, Irlandan aginakin, ez dakiz zer, eta zeltantzako esana jau daka, eta Austrian ez dakiz zer ritualetan erabiltzeue. Eta euskalduna? Aginaga, agindi, hau da, ez dakigu. Eta eskila zer da, eta nire abizena da eskiaga, baina. Eta orduan dakigu, tila biltzen da mantxan edo balentzin eta guk hartze deuarren infusioa, eta orduan, euskaldunontzako zer dia hoik? Eta zer eragina due gure gaurko izakeran, ez? Eta horrek nola esplikatu dezake gure izakera hoi, eta gure portaera asko, ez? Naiz eta arboletatikan urruti dauden portaerak izan, hor badago gauza asko. Nik esango nuke agian euskaldunok, eta, gizakiok oro harre, baina hainbat krisi izan ditugula historian zehar eta ditugula. Eta naturarekiko harremanean, gaurko ez daukagun krisia handienetariko bat, nire ustez da banantzearen krisia. Esango nuke, natura momentu askotan zaindu dugu gaizki, beste batzutan ondo, gauza horiek igual errepikatzen dira historian zehar, baina ematen ari den bereizketa hau iruditzen zait inflexio puntua dela. Aurretik eman estena, edo modu honetan eman estena. Eta hortik hartzen direla askotan zuhaiztiak kudeatzeko erabakiak. Erabaki oso intentsiboak, gainontzeko elementuak kontutan hartu gabe, ero baita kontrako apur bat erabaki, esango nuke irrazionalak edo erabaki esain lurreratuak. Eta liburu honek egiten du ekarpen bat, edo egin edu ekarpen bat, zentzu horretan, pixka bat euskal kulturak orain arte egin duen ibilbidearen zati bat jasotzen du, eta zuhaitzak biltzen dituzten ekosistema horren zati bat ere batu nahi du, kontziente izan gaitezen nola harremandu izan garen zuhaitzekin, nola harremantzen garen orain ere, eta harreman horretan ze hartu eman izan diren. Espero dut, hartzaileak
bilduma lana, nik askotan prozesuan errepikatu izan dago, ez nintzen oso jabe sentitzen iritzi batzuk, teknika batzuk, jakintza batzuk horri idazteko, biltzaile lana baino. Hemen eta han hartu eta bildu eta hori liburura deskargatuz. Eta esperantza da hori, bai, laburpen horrek, askotan laburpenak diez, txertatu ditugunak, izetia erabilgarri, beste askok, bintzat, abia puntu bat, ero gutxieneko bat jasotzeko. Burura, odibat jartzearen, izaba aldetik jaso dan pikia, hau bikea iteko prozesu hori, jaso izan dago, eta inguruko beste prozesu batzuken, igual gaztelatik, suediatik, etorren kontu bat, eta nik pertsonalki, ez nauke sekula kokatuko, hau berdina, jarduera hori, Euskal Herri baitan indana. Eta horrek balio baldin bada, liburuak baldin bada, alako gauzak, Euskal Lehen Jakobak izaten zagoenen inguruenez, kanpora begiratu beharrean, ikustia, barrutik kanpora iteko, eta barruan, Euskal Herri barruan ze jakintza egondan, ze harreman egondan ekosistema horretan, hortako balio baldin bada, ez da gutxi. Hor liburune somatze dira etorkizunea begirako kinuk, baina hori da nik uste guain zuek esan behar dezuena, ez? Jendiak esan behar duna eta gure jendartiak esan beharko lukena, ez? Zer nahi deun, baina aukerak, adibidez Usurbilen, badao gazte bat, guain hasi dana berriro egurrekin musika tresnak egiten. Nik ez dut ezautu inor, oain arte, hoi egin du nik, leheno itxango zian. Gaur egun daukagu herrin gazte bat, horta emana dauna, eta bere etorkizuna hortik lantzen nahi dana, ez da? Eta orduan, hoi bezalako nik aukera asko ikuste ditut, aukera asko. Nik izango nauke hor, badagoela uste bat edo egurra edo zuhaitzen erabilera badala, garai bateko kontua, eta liburu honekin ere saiatu gara azaltzen gaurkotasun osoa duen zerbait dela edo zuhaitzekiko dugun hartu eman hori atemporala dela. Garai bakoitzean sortzen dugun harremana eta sortzen ditugun emaitzak desberdinak dira, baina garai guztietan izan dugu harreman oso estua zuhaitzekin, orain ere badugu eta etorkizunean zalantzari gabe izango dugu. Baina hortik aterako ditugun emaitzak, izan produktuak, izan bestelako zerbitzuak desberdinak izango dira, momentura egokitutakoak izango direlako. Baina zuhaitzak behar ditugu eta beharko ditugu. Eta gero, ikusten haste bali magea energian aldetikan, ze etorkizuna dakan bioerregai bezala, egurrak, zurak ze garrantzia dakan dauneako eraikuntzan adibidez, zur laminatuak, eraikuntza oso zutabe gutxikin eraikuntza hundik eta erraldoiak egiteko erabiltzen hasila dago. Adibide oso garbi bat jartzen dugu etorkizun berezi bezala, adibidez zurezko bizikleta bat, zerainen egiten dana, axalkoona. Hor, adibide asko ikusi daitezke, gaur egun gure artean dauzkagunak, eta horrek erakusten du etorkizuna oso oparua dela. Oso. Nik onan adibide garbi badakat, ona komunidadian ikuspegitikan, hau da, euskal kultura edo euskal jendartearen ikuspegitikan isurialde Atlantikoan, izan zen muarruan asmakuntza edo muarruan garapena.
ordura arte mendila burrukatoki bakarrik zan, zatik, danak menditik jate gendun, eta sortze zan gauza guztia, lehen gai guztik esango nuke menditik etortze zian, azteko larriak zian mendik, orduan berdintzan, gu ganadua botatzen dugu, eta berdintza egu arbola, landariak, edo ze kalidadeko zuaiztik zeuden. Beste batzuk burdina eraldatu nahi zuten eta haik egurra, bota txikitu eta haikin zuain eta ikatzain eta aurrea. Eta beste batzuk nahi zituzten, batez ere itsasontzi erraldoi famatu horiek eraikitzeko, edo baserri handik eraikitzeko, kalitatezko zura nahi zuten, ezta. Eta orduan, hoi danan burruka handi bat gertatu zen hemen 100 urtetan. Azkenian, danen artean, akordio batea iritsi zian arte. Eta orduan, asmakuntza tekniko izugarri garrantzitsu bat gertatu zen, eta zan muarruak. Liburun ikusiko ezue baitare garrantzi berezila dakala, muarroai emate zaien tratuak. Bueno, mugarrua da, gu zuhaitz bati probetxua ateatzeko ipurditik moztu berrian, ipurditik moztutze bali madeu, berritzen da ipurditikan, eta baino hor behia gai bali madia larrian, janiteu, hor datorren altxuma, eta orduan arboloi ez da berritzeko gai. Eta orduan asmatu zuten, moztutzia 2 metro terdi edo 3 metrota, eta gero hor berritze dian adarretan, adarroitako batzuk bereziki ipini, esate zaio, ipina barrak. Orduan hor ipintze zian 2 adar, bat zuzena eta bestia okerra. Eta horiek batez ere erabiltze zian ontzi gintzan. Okerra zan hoi erabiliko zan galeoian zurokerra iteko, tripa esango genduke, eta zuzena zan horrekin ingo genituzke kubiertak. Horren, hoi bideoik ustezian urtetan, eta bitartian hori ingurun azaltze zianak, 6-8 urtetik behin, tokian eta espezian arabera, tamaina ontakoa zianak, moztu itezian, da hori zian egurretako eta ikatza iteko erabiltze zianak. Horren, arbola beak, 3 gauzak ematen zituen, azpin larre libriak, eta gero goien 2 mailatako kalidadeko bai egurra eta bai zura. Orduan, asmakuntza hori, goien moztutzi hori, da mugarruak. Eta mundu mailan ez dago beste inun Euskal Herrin aina mugarro, oaindikan, Eta horrek ekarri zuen, 3 edo 4 premia ekonomiko garrantzitsunak zeudenak garai batian, asetzeko moduko basogintza bat asmatu zen. Bai larriak izateko, baitare kalitatezko zura izateko, eta baitare energia sortzeko egurra izateko. Eta hori danak asetze zituen basogintza bat asmatu zen, eta netzako hori adibide oso ona da. Gaur egun antzeko zerbait pentsatu beharko genuke, ezta? Horratikan, ze erabilera behar ditugu gaur egun, adibidez gaur egun mendik kiroldegi bihurtuta dazkau. Orduan, hori nola asetu behar du mendilak, aizialdia, perretxikuzaliak, iztarik, hartzaiak, egurra behar dutenak, zura behar deunak, eta paisaiaz gozatu nahi deunak, eta bar, orduan, hori dana nola koapilatu eta nolako ereduetara jo beharko genduken, ezta? Hori gaur egun ez dakau. Gainera, ez dago ez da zalantza hori ere, mailan gainean. Orduan, nik uste gaurkoa txarran eredu gehiago ikustetela. Gorbeialdean badago idatzi bat, 1753koa, hitz egiten da bertan Albina inguruan, da Zuian zeuden aritz-zantai batzuen inguruan. Aritz-zantai horiek zeuden lur publikoetan, herriarenak ziren lurretan, eta herritarrak baliatzen zituzten zuhaitz horiek eraikuntzak egiteko, eta beharren arabera moztuko zituzten eta landatuko zituzten berriak. Eta zuhaitz horiek zuten garrantzia oso handi bat herrian eta eskualdean garai haietan. Orduan etorri zen Alfonso Lelena erregea,
eta fragatak eraikitzeko lapurtu zituen aritz guztiak, eta orduan egon ziren orduko mobilizazioak Alfonso Erregearen kontra, eta horrek ere adierazten ditu bi eredu garaia hartan eta gaur egun ere errepikatzen direnak, ez? Bata da herriaren beharren arabera kudeatutako basoak eta oreka baten kudeatutako basoak, eta bestea da interes partikular baten eta kanpoko batez ere interes baten arabera hartutako erabaki bortitzak, ez? Hori uste dut gaur egunean ere gertatzen dela oraindik Euskal Herrian, badaudela hainbat Alfonso Lehen eta hainbat Gorbeialde, eta hori ere bada Zuaiztien egoeraren erantzuletako bat. Hau da, zein interesen arabera eta zergatik kudeatzen da zaintzen diren zuhaitzak. Eta hori Euskal Herriko eremu bakoitzan oso ezberdina da. Eta askotan hitz egiten dugu Gipuzkoa ez da Bizkaia, Euskal Herri osoa izango balitz bezala, eta kontua da Gipuzkoan da Bizkaian hain bortitzak direla, basoetan egiten diren ekintzak, oihartzun handia hartzen dutela eta guztiek hitz egiten dugula horren inguruan, baina Euskal Herriko beste hainbat txokotan baditugu eredu oso politak oraindik bizirik dirautenak. Adibidez, hitz egin dezakegu Apinaizen inguruan, edo Gardeko intxaurrondoen inguruan, eta oraindik badaude Garden intxaurrondoak eta Apinaizen gaztainondoak familia batekin lotura dutenak eta familia horiek badutenak oraindik modu batean edo bestean gauza batzuk galdu badira ere, zuhaitz horiek ematen dituzten fruituak eskuratzeko eta eskuratzeko eskubidea esan digun eta zuhaitz horiek zaintzeko ardura ere. Beraz baditugu oraindik eredu oso politak Euskal Herrian. Etxekoak ditu, Bai. Familikoak izango balia bezala. Bai. Hor eredu on eta txarra daneti dakau. Baina garbi eduki behar dugu, Euskal Herrin zuhaitzi eta arboladi behen ikuspegitikan bi Euskal Herri dazkau. Bat izango litzake Gipuzkoa, Bizkaia eta beste Euskal Herri osua. Hau da, nagusia da eredu eta erabilera onak oraindikan mantentzen dian Euskal Herria. Esan dezakegu Gipuzkoa eta Bizkaia desastre izugarri badala. Eta hori argi eta garbi esan beharra dago zein dan arrazoia, eta da lurraren jabegoa. Hau da, lurraren jabego publikoa mantentzen den Euskal Herrin, zuhaizti eta arboladi eredugarri dazkau. Eta aldiz, jabego pribatua nagusian dan tokitan, zuhaizti oso kaskarrak, eta komunidadian eta herrian ikuspegitikan oso txarrak dian ereduak dazkau. Bere egunean nire zuzendariak insusten zuzenketa bat, eta barnatu nabana, eta badauko tendentzia bat, aurrekoak indakoa epaitzera. Ona eta txarra jartzea eragin batzuk hor da, garbi dago, eta ondorio ekosisteman kudeaketan, eta basoen kudeaketan, ondorio batzuk daz. Baina gero garbi eta berriro hasierako argazki horretara, guk argazki bat egoera jaso dugu, eta zerbait aldatu baldin bada da daukagun informazioa eta daukagun jakintza. Desberdina da, berba gauzatu galdu ditugu, oso garrantzitsuak zirenak, eta hor saiakera bat liburuan, horrek biltzen. Oso garrantzitsuak izan zitekenak, igual lotura hori eta harremantze hori oso vitala zana, baina bebai aldi berean egia da, gaur egun daukagun informazio kopurua ez zala gure aurrekoek zaukatena. Eta orduan ikuspuntu horretatik, amakin hitz egitelako orduan da, bera entzuten gaituenean hitz egiten, ero proposamen desberdinak egiten, ero kulpatik zela bait, eta zer da aurretik etxean gauza gaizkin ditugulako, pinuak sartu izan ditugulako, eta ez dut uste ona, ero txarra, ero gaizki, ero ondo dan. Sasoi hortan informazio bat zauen eskuragarri, eta informazio horren baitan hartu ziren erabaki batzuk. Eta zentzu hortan ez dagokigu guri, nire etzea bintzat, uste dela, ez dagokigula guri epaitzia, dagokiguna guri da, hau da daukaguna, hemendik aurrera zer nahi dugu.
eta hor, jendarteak, aipatu ditugu, ez, gai desberdinak ze behar ditugun, ze ekosistema zerbitzu, ez, teknizismoa erabiltzen baldin dago, nahi ditugun baso horretatik, eta hori bateratu, eta Markelek aipatu dago, ez, unean desberdina dela, ez da berdina Urdina Arben, edo ez da berdina Aramaion, edo ez da berdina Basaurin, ez, zer izan daiteken baso batek, baso bati eskatu behar dioguna, baso ekosistema bati, zuhaizti bati, lorategi bati. Eta orduan hor egokitzen jakin behar dago, denborak aldatzen diezen bezala, ez? Eta denbora aldatzen duenean behar horrek aldatzen joango dira, eta hor be, ona eta txarra, ez? Gaur ona dana, bihar gaizka txarra izan daiteke. Beste informazio bat edukiko da, beste behar batzuk, eta hor be, kasi humore puntu batetik, ez? Penaz geratu naz, ni liburuan kantu batez hartzen. Eta da, arrautz bat pinu batean, ertzainakena. Aurreko astean konturatu nintzen, umiei jartzelako orduan. Ertzainakek dauken olako metafora polit bat, amaitzen dagoena, behar bada Euskal Herria bilakatuko da tropikala, eta palmerak beteta, eta pinuen ordez palmerak egongo dien, ez? Zentzu hortan, behar bada hori da etorkizunaz, behar bada etorkizun baten hartu beharko du erabakia palmondua jarri eta datilak ekoiztera, zaharrak eta zahardua beharrean, orduan. Beti hala izan du, ez da? Beti sortu, landu da egokia zanakin. Palmondua, hemen ondo. Torko da. Bai. Seguro. Leku batutan bai. Hor, asuntua da netzako ez dala seinalamentu hoi, ez da? Gaizkin zendun. Ez. Da, hautatu zendun eredu hoi ona da edo txarra da. Gero, razonamentu bat ezberdina da. Batzutan informazioik etzeon, eta beste batzutan informazioi izkutatuta zeon, edo informazioi bideratuta zeon. Markelek eman duen ejempluan bezala, ez da? Erregiaren erabakila arrazoitzeko seguru izugarrizko diskursuak egin ziala ordune Gorbeialdian, seguru. Eta gaur egun, adibidez, eukaliptuakin edo pinuakin edo egiten egianak, ez da? Orduan, nik uste ez dela, ez da nola esan, informazio horren falta edo informazio izkutatu dela, ez, nik uste gu markatu beharko genukena da, egiten nahi gehan mendi klase horren edo eredu hoi egokia da, toki jontako, daukagun panorama, klima panoramakin, gure jendarte honek behar ditunak asetzetu, eta arrazoioikin, beste guztia, ez dakit. Esan dut Alfonso, eta esan Luis.